ekuazio honetan daukagu arazo potente bat. Zergaitik, emota tontokeri badala, baina logaritmo isa berbi, hemen daukaguna, hori zer da? Da, logaritmo isa bider logaritmo isa. Eta guk ez daukagu propietate bat, bidertzen dauden bi logaritmo, elkartzeko eta baten sartzeko, edo zeo-zer egiteko horrekin. Orduan, hemen emoten diguten aholkoarekin, diguzut konpondu egiten dala dana. Zergaitik, modelo baten izkutatzen dugu ekuazio logaritmiko bat, eta bihurtzen dugu bigarren mailako ekuazio bat. Bigarren mailako ekuazio hori ebazten dugu, esponentzialetan ere, bi berrekiz dagoenean eta bi berrekiz berdinte egiten dugunean, justifikazio berdina da. Hau da, desagertarazten dugu logaritmo x, dituta i, geratzen da bi i berbi, gehi zazpi i ken bederatzi berdin 0. Orain i aldugu kalkulatu, i berdin minus zazpi plus minus erro berrogeta bederatzi, ken lau bider bi bider minus bederatzi da gehi irurogeta hamabi, zati bi bidera, zati lau. Orduan geratuko da, minus zazpi plus minus ehun da hogeita bat, hau da hamaika, minus zazpi plus minus hamaika zati lau, eta geratzen da minus zazpi gehi hamaika lau zati lau bat, eta minus zazpi ken hamaika minus hamazortzi zati lau minus hamazortzi laurden edo minus bederatzi bide. Orain, hau da i, zer egin behar dugu? Egin dugunez aldaketa hori, daukagu logaritmo x dala bat. Horrek esan nahi dau, x-a dala 10. 10 dalako. Eta bestia, logaritmo x berdin minus bederatzi biren. Horrek esan nahi dau, x-a dala 10 ber minus bederatzi biren. Vale? Ulertzen da? Hau da, logaritmoa elkartzea, logaritmo guztiak elkartzea logaritmo baten barruan, ezinezkoa danean, gogoratzen dugu trukutsu hori ez, bai bikarratuetan egiten genuena, x karratu berdin z berdin t ipinizta, edo esponentzialetan bi berrekiz berdin t eginez, hemen, justu molestatzen dagoena logaritmo x denez, eta horrekin ez dugun ez lortzen ataratzen x-a, egiten dugu logaritmo x-ari i deitu. Eta bihurtzen dugu ekuazio logaritmiko bat, bigarren mailako ekuazio bat. Bigarren mailako ekuazio hori ebazten dugu, eta gero geratzen dira, kasu honetan, bi ekuazio simple, logaritmiko simple, definizioaren bitartez ebazten ditugunak.